Oraindik ez duten ikusi nahi, aro berri batean sartutak gaude. Hala nahi duelako eta azkatzen zigulakoz gure gizarteak. Eta naiz eta batzuk oraindik ez duten ikusi nahi, gauzak aldatu dira eta gauzak aldatu behar dira. Duela gutxi arte, ezarritako eta implementatuak ziren hainbat neurri, orain ere ez daukate inungo justifikazioerik arlo guztietan. Eta Txentxo Jimenezek adierazi duen moduan gu baiezko boza emango diogu bere planteamenduari. Aro berri bat, nun neurriak hartu behar diren, Bakartxo Ruizek esan duen moduan presoen gaian, politika penitenziarioan. Aro berri bat, nun neurriak hartu beharko ditugun, biktima guztia, guztiei beharreko rekonozimendua egiteko, eta aro berri bat, nun bakea eta normalizazio politikoa izango den Euskal Herrian, baita ere, hemen, nola ez, Nafarroan, normalizazio politikoa eta bakea iraungo duena eta nabarmenduko duela zein den hiritarren naia eta instituzioen zeregin nagusia. Ba gaude, aro berri batean, eta naiz eta ardura gaberekerietan oinarritzen dituzten espresioak ikusten dugun hainbat instituzioetan eta hainbat alderdietan, aro berri honetan aldaketak suertatu behar dira, neurri berriak ezarri behar dira, eta aintzinako aroa egokitu gaurko erronka nagusietara. Bakea eta normalizazio politikoaren aro berrian gaudea. Eta ez du balio immobilismorik eta ez du te balio aintzineko errezetak. Neraldetik ezer gehiago, eskerrik asko, mahaiburu jauna. Muchas gracias, señor Ramírez. En el turno a favor, más intervenciones. Abrimos entonces un turno en contra, grupos que vayan a intervenir. Por parte de UPN tiene la palabra el señor Sayas, cuando quiera. Gracias, presidente. Bueno, señor Jiménez, usted viene y dice que esta moción...